Apa familia! Zu argatxo, botoiek berriak dira, ezta? Bai, zea, oik urtebetetzerako oparitu nizkizunak die, ezta? Amona, nekanen erosi ditut oraintxe bertan. Baina ez pentsa, exigentea jarri naiz. Ez, exigente. Astuna. Ama! Takoi gehiagei. Oso planoak. Larruzko forruarekin ez dauzkazu, baina larrua naturala izan behar da, Arazorik ez. Eta zorua gomazkoa, goma lodia noski. Oraintxe. Ziur ez dizkizula nik oparitu? Aizu ama, kalkandura hori, doktore etorri zaigu, ba? Ze flow, Amona. Egile esan, exigente samarra jarri nintzen. Txoinez, badao, beste hitz bat. Hau ez da niretzako modukoa. Zabalegia. Lasai, edo zein konpoketa egin dezakegu. Baina materiala sintetikoa etzai bat ere gustatzen. Bitxori, behar dezuna daukat. Egun guztiz naturala. Tope. Ui, garagardo zeharo naturala. Eta zelako kolore bizia duen. Nondik atera duzula esan duzu? Hementxe, eskineko dendatik, naiz eta ni exigente jarren izen, Bueno, exigentea... beste hitz bat. Zer iruditzen zaizu hau? Gozo egia. Sakonegia, ez? Badaukat hemen. Zerbait bereziagoa ez duzu izango? Artisau garagardoa. Baina gogoratu, nire semea zeliakoa dela, eta nire etxean guztiz produktu natural gustatzaizkigu. Azze garagardoa. Wifia besterik ez zaio falta. Eta patxaren saborekin izango alduen. Eta nondi dator usain hau? Arratsalde hon, Jonan. Volumen gehiagi. Volumen gutxiegi, ez? Oaindik ez dizut olioa bota, zer nahizu organikoa, jojobakoa... Niozetko ipetxua izaterik nahi, eta usai potentearekin. Koko usaina alda hau. Hone pai usain gozua. Baina hau? Koipetxu egia. Zapore fuerte egia. Egia, Jesus Mari, bertakoa, tolosakoa. Eta zerbait exotikoagoa, baina oso exotikoa, Kobeko gisatua, Japoniakoa? Bai, noski, Japonetik. Ziurzuk ere hemen behar erosi duzula, ezta? Manuelen arategian? Bertako merkataritza, esperientzia mundiala. Baina igual, gatz puntutxo bat gehiago... Tikimikientzat ere bai. Hori da, hitz ditxosua. Ez zitzaidan ateatzen.